ahotsa.info. Euskal Herriaren eguna da gaur. Independentista guztiok elkarturik Euskal Herria oso bizirik eta kementsu dagoela eta bere etorkizuna askatasunean eraiki nahi duela aldarrikatzeko eguna. Aldi berean, mugimendu independentistaren indartze prozesuaren termometroa ere bada urtetik urtera berri eguna. Gaur ez du eguraldiak laguntzen, baina tira. Gaur hemen, Iruñean bilduren jendetza ikusita, aipatutako helburuak betetzen direla esan dezakegu. Eta gero bestetik ezin dugu ahaztu diasporan munduko beste lekuetan gurekin batera ere aberri eguna ospatzen ari direla. Gehiengoaren nahia independentzia, hori da aurtengo aberri egunerako aukeratu dugun lema. Eta esaldi honekin ideia argi bat azpimarratu nahi dugu. Independentzia da Euskal Herritarren nahia eta beharrei erantzuteko gaitasuna duen etorkizunerako alternatiba erreal bakarra. Hori da ahotsa.info.